pan y con patatas y tomate. Gora San Ferminekin batera, hau da uztailaren 6ean gehien errepikatzen den oihua. Gaurkoan 11etakoak dira protagonistak txupinazoa baino lehenago orduetan. Bacon, txistorra, saltxitxak, tomatak eta patatak, betikoa. Desberdina, bakoitzak bere gustukoa duena, baina hori bai, arrautzak eta patata guztiok. 11etakon batean ezin dira arrautzak, urdaiazpikoa eta txistorra falta askorentzat eguneko otordu bakarra izango baita. Egonen zara, egun osoan zehar edaten, egin behar duzu base minimo bat. Gero iaia edan, baina jan gutxi. Hasta mañana a la hora de comer no vamos a comer nada. Iruñeko Aldezarreko edozein tabernatan bataz beste 20 kilo urdaiazpiko, 20 kilo txistorra eta 30 arrautz dozena baino gehiago zerbitzatzen dira gaurko egunean. Eta euriak agerraldia egin duen arren ez da nahikoa izan jaigiroa zapuzteko. Ostalarientzako lan karga urterokoa izan da. Esto es un ritmo sin parar. El día 6, el día más fuerte, más importante.